podcast honetan komendatuko nuke. No sé, supa debizut un tipo para ser dan. Joder, tú. Bai, pues, mítico, tío. Las cariño... Las cariño, bai. Zaurretaz ditzen dugu? A ver, esan da podcast guapo bat hori, eh? Bai. A ver, toca nahiko historia, ¿no? En plan, un poco... Bai. Si tú Existe quieres... da tu hipopa de la... Yo se llama Mark Winter. Ah, ¿qué va, tú? A ver, ni komentatu nahi nuen Irlandakoa, baina visto lo visto igual ez dute egiten. ¡Me cago en Dios! ¿Se pasa, tío? Argia, tío. Hostia, chaval. Eman argia, tú. Fijo, amurrio izan dela, tío. Buah, A ver, ¿qué va? tu ez doa egia. Tú, Me cago en Eta Zer podcasta, ez tío, ditugu hostia. podcasta? Tú, eta... Ba, kandela batekin. Kandela batekin ingo dugu. Bai. Ostia, bestela ditu ezaket... Zautzu zuen imena ondo? Bai, uste du... Bai, Mikel Goñeren lenguzu. Mikel Goñeren lenguzu. Bai. Aztela pedalei ematen, Xabiren bizikletan. Buah, fijo. Ya está. Herrian paseatzia ia xoragarria da festa honetan batez ere Apaga luz, marinos, apaga luz, que yo no puedo con tanta luz. Los borrachos en el cementerio juegan al mus. Bueno, kaixo. Ikusle maitea, kaixo faktoria. Egun ilun honetan, Egun latza bai. bai, egun gogorra, dena matatu da. Tabernak beteta. Tabernak ez dira matatu. Bueno, amatatu dira, baina bete dira. Bueno, amatatu dira argiz, baina jendez piztu No, dira. jendez piztu dira asko. Piztu dira asko, Jendea atera da COVID garaian atera zen moduan. Bueno, Coviden garaian ez zen atera Bueno, jendea. Bai, egun hartan, osea, Bai. itxiera egunean. Vibrak eta izan dira COVID Bai, lehenengo, bastante. pandemia lehenengo eguna bezalakoa, más o menos. Bai, eta, bueno, orain ja hemen Gardean, faktorian, ja argia bueltatu dela. Ora gure mundu iluna hau argitu izan dela. Epa, ze polit. Que chiste. Eta, bueno, esan aldugu igual laudion pizkanaka joan dela Bueno, argia. Bueltatu da, eskualde aberatsetik getotara. Bai. Lehenengo, aretan... Bueno, aretan Areta da periferia bai, bizarra. esan behar du, igual, Baina zentron, bueltatu da lehenengoz. aretan uste dugula, aretako alkatea, egon dela hor bizikleta gainean, dando pedales, eta horregatik argia izan dutela aretako herrian, areta beti. Eta bueno, gero Gardean, ezta? Eta... No, Gardean ez, Gardean ailegatu da orain. Orain, Bai, Latiorron baita ailegatu da. Bai, Latiorron, nahiko berandu. dena ailegatu da, bueno, gero aipatuko dugu Amurrioren kasua. taberna barra edabide izan dena gaurkoan. Bueno, hori gerorako aipatuko dugu. Eta aipatzekoa baita, Amurrion oraindik ez dela argia bueltatu. Bai. Badirudi, Amurriotik. Oraindik izan daudela. Bai, norbaitek portu du Maroño, eta Maroño uste dugu orain ikusten da, non dago, bueno, los niveles, ¿no? There is levels. Bai, there is levels to this game. Aiaraldea, there is levels to this game. Okendon uste dugu, bueno, argia dagoela. Sospechatzen dugu baiet, Baina bazegoen lehen argia? Ez dakigu, hor zegoen sua eta kandela. Eta Orozkon, bueno, ez gara sartuko oraindik. Mobila horretan, beste bat zer dadila. Eta, bueno, igual sartuko gara gure, ez gonbidatuarekin, gure kolaboratzailearekin, no? Partaidea naiz, ez kolaboratzailea. Partaidea, vale, partaidea. A ver, Foser, begiratu gidoia. Bai, se me ha ido. Eta banatuko dugu gaur... Orain etorriko da, eta banatuko da,
bueno, komunikabideen sari bat, ezta? Bai, argia saria izenarekin ezagutzen dena. Argia saria komunikabidea, eta bueno, etorrena. Aurkeztu zeinek diren nominatuak, argia saria irabazteko. Justo aurreko podcastean, agertu nintzen lehenengo aldiz pezeratik kanpo, eta nik uste dut orain komeni dela ateratzea, kamiseta politarekin, gero salduko gugatik daramadan kamiseta hau. Eta kontua da, aiaraldea komunikabidetik ez, baino bazter itxitik eman nahi zaiola. Komunikazioaren argia saria, konkretuki, Lio tabernari egin duen argi itzalketaren inguruko retransmisioagatik, horre egon garela komunikatzaile bezala, Foser eta biok, momentu jakin baten, baino egia esan, momentu jakin batzuk auki ditu, hasi da pixka retransmititzen hasieratik, argia galdu duenetik. Esan behar da, Liok ez duela, kaja mantendu duela, ematen du pintxo guztia jandizkiela, eta hori, osea, zer kapazitatea daukan, kabroiak, kamera bat eukiteko, eta kamera hori ondo moldatzeko, ze pasada. Bai, showman bat da. Ni egon naiz ikusten arrataldean, bueno, bokata mortadela bat bazkaltzen, eta bai, osea, gero joan naiz, fome zegoelakoan pasando el rato, eta egon naizan, eta, bueno, zirudien pizkat apokaliptikoa, Bai. fome maiteak ekarri duelako radio bat, radio zahar bat. A ber, nik ez daukat olako preper itxurarik, baina gero zeran preper bat izatea, preper da dela supervivientziako pertsona horiek non daukaten dena prest kaos baten aurrean, hartu motxila bat, sartu ditut 4 pila, irratizar bat, sartu dut baita aldatzeko arropa, ez da batetik, bateria bat, eta horrego nahi zamaren kotxean kargatzen, lanera deitzen ezin nuelako lan egin. Kite supervivencia. Tío. Bai, baina dinot, Europar Batasuneko hori egon ikusten. Literal, no? Ba, bueno, basuerta daukagula, komunikazio argia saria, bitu, etxe polita. Aiaraldearen zako da, baina justo gaur. Eta bueno, ez dituzu mentzionatu, honorable mention, ez da? Claro, zabalin bago komunikazioaren inguruko, bueno, argia sariak honen nominatuetako bat, edo behintzak gure nominatuetako bat, da Amurrio, baina ez komunikazioagatik. Inkomunikazioagatik ez dakigulako segertatzen den Amurrio, nahi esan. Naia, badaukagu korresponsalek Amurrion edo, baina badakigu zerbait, ez dakigu ezer. Momentuz ez. Ba, hori etorri naiz, bueno, saritxo bat, Liorentzako. Ba, Liorentzako, bueno, igual, honorable mention ere Renferako trenak, ze, bueno, mantentzen dira, funtzionaten duten moduan, beti bezala. Jendak ez du nabaritu berandu zijoa da Renfea. Horretik, atera, baina, bueno, retrasos, no? Hori da. Eta... Naufrago pelikula, baina Abandon. Abandon da lezio. Nik uste duka lankide bat oraindik Abandon, nahi txaroteko audio arte, baina... Baina dago Wilson deitzen, no? Wilson! Eta beste honorable mention bat, nire lanekoei, naizela Juan, parkatu. Osea, ez dauka trenik, eta autobusak enekin zeudela, ez neukalako bateriarik. Baina, bueno. Como no? Betiko kontua izan da, baina normalen karratu ezaken mugikorra. Eta hori esatera etorri naiz, gehien bat, ez dakit desarrazten duan. Bueno, botatzen ditugun txiste guztiak eta hartzen bali madugu orain barrez, da ez dakigulako ezer txarri pasatu dela. Gatu komunikazioan, erredakzioan ere ez dakit ezer, orduan behintzat, barrekin dezakegu, ez da ezertarako joan. Hegazkinik ez da erori orain. Bueno, aretan uste dut bat erori dela. Erori? Bai, aretan erori da bat, bai. Boing bat. Sortzi. Zazpi, 6 lau. Zazpi. 6 iru bost, zazpi bost lau. Boin 1512, erori da aretako kulturetxean. Por la puta gero. Ba hori, horretara da etorri gara, behintzat sari banaketara, eta honekin jarritzen dugu podcastarekin. Bai. Gustu gaur gonbidatu bat daukagula. Bai. Eta komentatu behar dena da, aurreko asteari begira, aurreko podcastari begira, nola
gauza bat gehitu dugun. Ez ginen konturatu momentuan bertan, baina, claro, behin daukagula alako Ez da ikusiko, baina. oial bat, gero ingo diogu close-up bat, pues, etortzen den gonbidatu guztiek, ukitea beraien espazioa, firmatzeko beraien izenarekin, eta horrela ukiteko amaitzen denean, edo usten digunean udan egiteari bideoak, ukiteko gure gonbidatuen gogora bat, ezta? Bai, markatxo bat. Eta, bueno, agurtu. Naia, baukazu hortik ze berri egon den ere bai, Petronorrekoa? Oraindik ez daukagu paparik! Fumata. Fumata beltza. Gora Petronorrez. Ez gora ez. Bera etorri Bera. da. Bai, egon dira... Oiek ez dira, bueno, ez da Petronor, nik uste, dira muroko fumeta. Muroko fumeta. Bueno, agurtuko zaitu, maitea. Zuliko naiz pezerara, gogoratu, bai? Gogoratu barrituan gauzak. Mikroari hitz egin. Bai. Kamara begiratu laugarren pareta apurtzeko. Bai, kaixo. Podcaston, Podcaston. Espero du mundu guztia igoa egiotetik kanpo egotea, Bilbotik itzuli alizatea, eta hau pasan Prudencio. Agur, fonbe. Agur. Eta, bueno. Fonbe agurtu, bai. Eta horrein etortzen da, Mikel Goñi. Mikel Goñi, bai. Mikel Goñi, gure gonbidatu maitea, egun ilun hau argitzera. Arrastion, Aimar Amondo. Arrastion, bueno, nire naiz Mikel Goñi, baina... Baina hitz egingo dugu Mikel Goñi, eta orduan interesgarri eruditzen zait, bera ere. Mikel Goñi esan duzula orain, Mikel Goñiren abestia. Imunto eta beloki. Eta, bueno, gaur gurera etorri zara, pizkat, igual, egunari buruzko antolamen batzuk egingo dituzu gure elektrizitaterik gabeko egunari buruz, baina bintzat etorri zara pilotari buruz hitz egitera, ze gure Aimar Ramondo maiteak nola ditzen da? Euskal pilota preparau.com Bueno, que es el puto amo, pilota munduan, eta etorri dela pilotari buruz hitz egitera. Berrez, nik komentatuko nukena da, Aimar izan dela betianik gure laguna, eta podcastaren laguna, bizaioak ikusi ditu delako, ez dakit ikusi duen pilotoa, baina esango nuke ezetz, baina Aimarrek badauka bere postutxo bat, azkenengo pilotari elkarteko bolako bozaketetan gertatu zena, Aimar, zein da zure posizioa oraintxe bertan Euskal Pilota Federazioan, mintzat? Ni bokala naiz, berez, ni pitxonik korto, baina, a ber, ni askorik ez dakit, baina, bueno, dakidana kontatuko dut nire iritzia edo zelan ikusten dudanik. Batez ere, adibidez, interesgarra iruditen zitzaidan olako leku baten aieraldean daukagun Euskal Pilotaren egoera hitz egitea, bai herri ezberdinetako egoerei buruz hitz egin, eta gero beste 2-3 kontu, interesgarriak direnak aieraldeari dagokionez, eta pilotari dagokionez. Lehenik eta behin, igual, herri txikietan bai ari dela azken aldian kostatzen aurrak eta engantzatzea pilota mundura. Adibidez, Arrankudiaga, Lujando, Orduñan hasi da asko suspertzen, eta olako herri txikietan bai gari dela kostatzen suspertzea. Baina, adibidez, Amurrion oso sustraitua dago kluba. Pila bat pilotari bai neska eta bai mutiek lehiatzen dute, bai palan eta esku pilotan. Eta gero, Laudion, igual izan daiteke baldintzatzaile nagusienetako bat non kokatzen den frontoia. Frontoi itxi handiena aretan kokatzen delako. Aretan, zein? Orduan Laudion, ez? Vale, orduan Laudiok ez du frontoi itxirik. Ez du. Eta gero Artziniegan ja ere ez dago sustraitua pilota kluba edo pilota eskola. Orduan egoera esan daiteke nahiz eta igual Larrazabal eta Eskuza izan profesionaletan kezkatzekoa dela apurtxo bat. Gero, eta adibidez gaur egun ikusita pilota zaila dela, sakrifizioa eskatzen duen kirol bat dela,
zelan gaur egun pilotari asko pasatu diren palara azkenen eskutako arazotatik bai sufritzeko. Eta horrek ere eragiten du asko pilotarekiko afizioan, ze azkenean zure lagunek eta ezagunek ikusten dutenean pilota ja usten duzu frontoira joateari. Eta adibidez Amurrion oso sustraitua dago, Iker Larrazabalen kuadriakoak asko bertaratzen direla, bueno, bai kuadriak eta ez direna kuadriakoak. Asko bertaratzen dira frontoietara Iker arrimatzera eta izugarrizko ambientea sortzen da frontoian. Claro, hori niri ematen dit pizkat ikustekoa, porque Laudion juerga gustatzen zaigunarekin, eta frontoiek daukaten juergarekin, segatik ez dagoen hemen ezer lotzeko. Osea, esate dut, pilota leku batetara joatea, behintzat, juerga botatzeko. Pilotariak ez egotarena ulertu daiteke, baino... Eske arabarrak pilotan... Sí, bueno, a ver, behintzat, gu pilota munduan ezer gutxi dakigu, osea, baina, bueno. Baina, bueno, pues Araban eta Bizkaian ez dagoen sustraitua pilota, orduan, pues kosta egiten da ere aurrera ateratzea. Ja. Gero ere, pues, gaur egun juergan irtetzeko labritera zenbat plan, holan. Ja. Labritera. Ba, nire nauzun eraman oraindik. Baina, labritera. Eta azkenean gaur egun, betetzen dute 3 pelotarik frontoia. Lasok beti labrit betetzen du, Altunak nahi duen frontoia betetzen du, eta Mikel Goñek ere nahi duen frontoia betetzen du. Aipatu behar da, Lasok ere lio betetzen du. Bai. Bai. Bai, aipamen hona, bai. Bai. Einauterietan, agertu zenan. Bai, baina gaur egun, naiz eta, garestia da frontoira joate ere, bai. 25 euro balio du sarrera merkeenak, eta garestienak 50, baina gero gehitragoak tal, pues, plana garestitzen da. Eta hori deno poltsikorako kaltegarria. Eta gero Mikel Goñi pues, dabil, frontoi joaten, pues, betiko showa, beti kamiseta apurtu, lurrera bota, tal. Mikel Goñi puro showman, o sea... Bai. Increíble. Azkenekoan ikusi nuen alarra betxun 0-0 eta bota zen defa batera eta lesionatuta eta ez jokatu partidua. Eta horiek kobratzen dute, ondo. Puto amo. A ver, larra betzun baita kriston juerga dago. Ba, gainera zen kuadrillaguna, orduan... Baina kabroiak... Hostia. Bazekien non lesionatu, izotzan non emango zizkioten. Claro, gero... Bai, barrutik. Ez, baina esan bardena da, hori ikusi dela. Sanzet ere bai lesionatu zen, eta Asteboren eta bere urte betetza izan da. Claro. Hombre, a ver, eta Sanjuko jaiak. Hostia. Baina, bueno, ez naiz horretik joango. Ba, forzen. Ez, eta gero azkenean adibidez Laudiok bai behar du frontoi bat erdialdean. Sustraitzeko, herriko jendea ere bertara joateko, planak egiteko. Azkenean nabaritzen da pila bat, adibidez Amurrion eta Bai Orozkon egiten dute pilota gozoko txapelketa bat. Azkenean aspaldi ibili direnak pilotan jokatzen, pues apuntatzen dira txapelketa horretara. Edo bai helburu irabazteko helburuarekin, edo bai ondo pasatzeko helburuarekin. Azkenean edo frontoiak beti bete egiten dira, edo beti dago izugarrizko ambientea, pues bai ezagun eta lagunekin. Orduan nik uste dute aieraldeko pilotaren oasia moduan hori ulertu behar dugula. Badagoela afizioa, kontua dara suspertu egin behar dela, ez dakigula nondik juergatik edo, baina suspertu behar dela. Claro, Orosoko udalak asko jokatzen du ere bai pilota elkarte horretan, azkenan kontzejal bat eukitea partida gatzen. Baita ere. Eta, zuk adibidez, Aimar, non jarriko zenuke Laudiok pilotaleku itxi berria? Pues Aldai plazen alboan daukagu kuartelillo bat. Ez nuke aireztatuko, baizik eta pasa, eskabadora, eta Eraikinaren pean. Ez, altura berean, eta azpian egin dezaketela kuartela. Osea, total, maniobrak egiteko zer behar dute. Maniobrak? Bai. Maniobrak urtean behin egiten dituzte, Guardia Zibilak. Orduan... Eta gaur ez dira atera. Ostia, gaur behar ziren? Bueno, behar ez dira, behar. Baina dinot, gaur zeukaten olako paripe bat egiteko, eta egu guztia pasatu ala kanpotik ez dut ikusi... Hombre, ez zeukaten konexiorik, orduan... Baina, hemendik aurrera, ambulategi berria egingo denez, kokatu daiteke Guardia Zibila ambulategi zarrean eta frontoia kuartela dagoen lekuan. Les das un hotel, Joder, kolokatu dezakegu Guardia Zibila, Vale, orduan Orozkon...
ambulategian, frontoia, toma por culo. Ez, ambulategin ezin da egin frontoia, ze aparkatzeko arazoak egongo dira. Eta importantea da trenaren alboan egotea frontoia. Bai, hori bai. Nik esango nuke beste leku bat bezala, botatzen ditugu alako pinudi batzuk, zuraren alboan jarri dezakegu. Zurari negozioa egiteko. ¡Sionista! Sí, Oli ondoan, ere... Bueno, bai, bota trenbidea. Trenbidea subterrano egingo balute, izango genuke pila bat leku egiteko frontoia. Bai, hor gainean. Eta ez litzateke lehenengo herria egiten duena trenbidea subterraneo. Frontoia, padel pista berriak, squash, pista, bai. A ber, bestela, mundu guztia edaki, kulturretxearen obra guztien barnean, ez dela erabiliko... Ludotekaren alboan frontoi bat. Que ba, leku gehiago daude hor egiteko. Ez dago abez batzari kantatzen dutela ja erdi gaizki. Ez que horiek ere Lester haien azken arnaz emango dute, orduan... Hola. Broma zan. Broma. Maite dugu... Bai, broma zan. Nola egiten da labioko aberbatza? Asko daude. Handeri abez batza, Bueno, izango dugu... bihotzak... Esne potak abezbatza, ja, azken Esne arnasa potak. eman zutela, eta hori buruz ari ginela hitz egiten. Eta, bueno, honekin gure gonbidatu maitearen sekzioari amaiera... Bai, esan beharra dut oso eskertua nagoela hemen egotea, ze. Bai. Izugarrizko ilusia egin dit hemen pelota. egotea. Mil esker. Bueno, gure gonbidatua oso eroso zegoenez, erabaki du saio osoan egongo dela gurekin, eta benetan eskertzen dugu, ze gaur egun saiarekin pixka ilun gaude. Egun iluna argistatzen dizuet. Bai, hori beti. Eguzki bat zara, Imar. Eta uste dut peseratik edo ez dakit nola esaten den pesera, bai, baina esango nuen gaelikoz, baina ez dakit nola esaten den, así que ez dut esango. Flipao. Uste dut gure Irlandarrak ekarri duela bere bidaiari buruzko sekzio polit bat, ezta? Eta hori hasi baino lehen, elektrizitatea. Blog bat. Belar artean, bakardadean, biluzik dantzan. Oinak guztirik, lurraren erdian, belarrarekin jolasean. Pentsamenduak, joan egin zaizkit egunarekin. Bueno, azken ordukoa abesti honekin hilatu, ez dago oraindik argirik amurrion. Arratsaldeko 8 terdiak, básicamente. Bai, 8 terdiak eta oraindik ez dago argi. Ja, ez dugu egin jarraipen bat, eimalko genuken jarraipen bat. Noiz agertu den, retes de jantenon, argia. Argia. Ojo cuidado, ez dakit norbait dagoen ikusten orain arte, baino aste azkenean, ojo cuidado retes de janteno. Komentarioa da. Ulertuko duenak ulertuko du. Bai. Ulertuko duenak ulertuko du. Eta, bueno, bai, bueltatuko gara peserara gure irlandarrarekin. Ezta? Fermin O'Malley. Bloga eta bere bidai blogarekin, ezta? Gure Jorge Ponce. Bastante Jorge Ponce, honengatik ere bai, pitu. Jorge Ponce. Hori, bueno, badakizuen nik aurreko astean egin nuela alako sekzio bat, pixkat autogestionatua, ze aurreko asteko gidoia izan zen oso nuloa, gaurko argia bezala, eta komentatu nuela, pues, etxeko bi vinilo ekarri nituela, zuten ez bikoitz, ekarri nituela bi vinilo etxetik, eta horiek izango zirela pixkat jarriko zutenak, pixkat dekoratzeko
gure oholtza behintzat, bai. Eta, bueno, jake egon naizen aurreko aste guztia Irlandan, bai, hasieran egon naiz 3 egunez Belfasten, eta gero Dublinera joan naiz. Ekarri nahi dut, pues, pixkat ikusi ditudan kontuak, eta, bai. Orduan, bueno, azteko, bai, gaukago larrazki bat ere gutxi gabe. Komentatzen diate pingan eiotik, azkenengo berria bezala, jasarriko dut aialaldeako kortenilla. Vale? Jon Regera atera dela igo gaiutik. Zoriona Jon Regera, ostikoka atera da. Ez, hori, egon da bakion, igo gaiu batean sartuta ordu pare batez, osea, ostikak apurtu du igo gailua, komentatu behar zen. Gaur esateko ere bat da, izan zegoela bakar bat lanean. Gaur zegoen bakarri guardiakoa lanean, eta egon omen dela egon guztia lanean astentzioak irekitzen, osea, zelako telita. Bueno, honekin jota, bai. Komentatu nahi nuena zen, nire bidaian aurkitu dituan kontutxoak. Orduan, ekarri ditut bideo batzuk, ekarri ditut jarraipen bat egiteko. Esan behar duana da, iritsi ginenean, bakarrik zigula egun batez euria, eta sartu ginen papatetara zuzenean. Ez galetu zegatik. Azkenean, Irlandara zoazenean, Belfastera iritsi ginenean, nahi genuen lehenengoa izan zen, papatetara joan. Eta aurkitu honen papa, hau izan zen. Hau. Bueno, bideoan entzungo da, musika joten ari zen, eta errepente dago jumpscare bat. Ojo! Iepa! Koño! Ja, ongi etorriak hasieratik, Eta hori izan zen, pizkat gure ongi etorria Irlandara, bai? Taberna batean, non zegoen, euskeraz bizi nahi duten logoa, baina gaelikoz, dena superondo, ateratzen naiz kanpora momentu baten, aurkitze dut emakume bat Irlandarra, aztenez berarekin ingeles izte egiten, azkenean manejatze du pizkat. Eta, pizkat, ez toka karrera bat ingelesekoa. Aztena txapurreatzen tiparekin, eta komentatzen dit, barrua, nongoa naizen. Nizatu dut, Basque Country, no seke, tal. Ostia, basango nuke barrua madagoela tipa bat, Euskal Herrikoa dela. Tu, no es flipau? Ezagutzen duzula, barruan dagoen tipa bat, ez dugula ikusi horrendik Euskalduan dela. Eta de repente ateratzen da tipa bat erretzera, tipa hau da, no seke. Eta de repente, nongoa zara tal. Ostia, Euskaldun da, no seke, eseitu duzu hemen. Bueno, Kriston jaleoa, hasi zen gonbidatzen pilo bat tragotara, tipa egon zen superloko, esan zikun, oie, ostiralean, Fermin Mugurzaren kontzertura zoazte? Tipa bat jungo dela kontzertura. Gu gindoa zen kontzertura, zen bidaia bat, pues, mi gauzak egiteko, no? Eta sartzen gara berarekin, da agartzen da tipo bat, pabean, eta tipoa zen olako viejo bat, 70 urtekoa, 75 urte kaskatukoa, eta hasten da hitz egiten ingelesez oso gaizki, oso mozkor, erakusten digu eskuko tatuajeak, hemen zeukan pistola bat, tatuatu da, eta bestean, zeukan jarrita, lauburu bat, eta jartzen zuen azpian. Oso ondo. Azten da dukatzen, gora ira, no seke, tal. Jaleoa, kamareroak zaten dio, vale, gora ira ondo, baina basuago esan, no seke. Halako mobidak, osea, kriston paranoia. Eta esazian, bueno, azten da hitz egiten, tu, badakizu ze txakur den eskubidu? Como que eskubidu ze txakur den? Bai, ze txakur den eskubidu. ¿Qué dices, tal? Eta gero, ulertu nion, bere izena zela Dane, eta karo, nahi zuen esan bere txistea, Great Dane, gran danez dela eskubiduren txakurraren arraza. Una paranoia, baina hori ulertzeko 5 minutu edo, osea, locura, sin más. Bueno, ja urrengo gauza interesgarri izan zen, bueno, egin genuen Belfasteko turra, eta bertan ezagutu genituen euskaldun batzu, joan ginen beraiekin bazkaltzera, de repente, Baskarian erdian agertzen da, porrotx, no me preguntéis egatik, agartzen da Jose Mari hor, besarkadak ematen, musuak ematen, no seke, tal. Jose Mari, zertara etorri zara? Bueno, egitera Nordic Walk eta gero Fermin Muguruzaren kontzertura. Beste tipo da Fermin Muguruzaren kontzertura, tal. Eta hau izan zen kontzertuaren irudi bat, bai? Jarriko dizut hemendik. Bueno, hemen, zuek ezaudeta entzuten, dago kontatzen Big Beñat, eta egon zen kontzertu guztia, ingelesez hitz egiten, konturatu gabe, mundu guztia euskalduna zela. Horrek ematen zuen, euskaletxe bat, edozein lekutan, de repente, geratzen du kontzertua, para.
tatuaje en el cuello. Eta komentatzen duena da, hori, euskaldunak etorri direla, bat euskaldun daude, no sé qué, jaleo, ni norpegia, todo moscor, no sé qué. Eta, bueno, bir peinarka bestu genuen, tal. Eta bastante kontzertu guapo, agia izan da ikusi duan kontzertu guapo honetariko bat. Ze, no sé, nahi inoiz egon, aurreko podcastean komentatu nuen, ertzainaken kontzertua izan zela oso guapoa, inoiz ez genuelako ikusi ertzaina zuzenean, eta honekin gertatu pizka berdina, nola nire gurasoak erakutsitako abesti batzuk entzun ahal izan dituen, eta ezagutzen dituen bastante, gainera giro oso ona, Guinnessa sartzen zen barra, arrasateko nire lehenguzu bat aurkitu nuela kontzertuan, de repente, galetzen niri barran, Jon, tio, zer esan alitzaket ingelesez kalimotxo bat eskatzeko, tal, paranoiak eta, bueno, sin más, lortu genuela, eta Guinnessa komentatu duanez, komentatu nahiko nuke orain, Guinnessarekin ze ohitura dagoen, bai? Ditzen da, Split the G, jarriko bideoa. Bueno, hau uste dela podcasterako igoko duan bideo bakarra, bale? Osa, kontua da, ez dauka lehiari grez, baina, bueno, pizkat ohiturak azaltzeko. Belfasten gaude, honentxe bertan, eta azalduko duan asuntua da, Guinnessarekin ze ohitura dagoen. Esaten da, bueno, bintzat ingelesez deitzen da, Split the G, bai? G-a moztu. Ideia dela, lehenengo tragoarekin saiatzea G-aren, Guinness logo guztiaren letren erdikaldera iristea trago bakarrarekin, bale? Orduan, daramatzat 3 saiakera, juntira hobeto txarrago, baina uste du ja, 3. laugarrenean aterako zedala hobeto, bale? Orduan, atatzen mundu ez ondo, de puta madre. Casi. Esta la 24. Letra. Bueno, hori naiz ni Moskor plantak egiten, bai. Eta hori, pues ya que kontatu dituan bidaiko gauzak, ez dakit horti dauzkazuen nik ekarri dituan kontutxoak. Dauzkazue diskak hortik? Bai, hemen daude, bai. Bueno, eta nire sexuarekin lotuta, bai, nola aurreko programan ekarri nituen bideo batzuk komentatzeko, eta gehien bat ekarri nituen viniloak, bai. Aldatuko genituela, pues ekarri ditu nire Irlandako biarekin lotutako bi diska, bai. Lehenengo izango da, Larrak eskuan daukan, The Irish Brigadeen diska, zuk Larra ezagutze duzu diska hau, ezta? Bai, joder, Kinky Butcha bestia, muy típica. Hori, Black and Tansei buruz hitz egiten, eta bueno, Black and Tansei mofatzen, básicamente. Eta bueno, badago baita bai balimena, nahiko famatu baita, eta Black and Tans, mitikoa Black and Tans, bertsioa. Pues Irish Brigadeen bertsio bat, eta disko bastante ilustrazioa hemen ez da ikusten, baina bueno, jartzen da The Dole and the Boat, eta badaude pues eso, básicamente Irish Brigadeko kideak horra fundan arma eramanda, pues Armalite izango da, Armalite arma, eta bueno, badaude Black and Tansak beste aldera ibiltzen. I'm a pro. Eta bueno, Irish Brigade badauka baita Roll of Honor diskoa, edo albuma, dela baita muy top. Eta hortik aipatzeko, Military Armalite abestia, itxegin dutan lehen zurekin, Jon, eta abesti hori da baita muy top, eta nik duela urte asko entzuten nuen abesti hori. Nahiko bastante... Ez que Irlandar gatazkaren musika egita, oso guapa. Badago playlist bat hortik, Irish Ira Music, badaukanak errekopilazioak... Gomendagarria. Hori, abesti hauen errekopilazio asko, eta... Eman aldiegu gure argia saria, propio. Playlist horri. Eta Betiko gero, pues, argia, bueno, igual, bizkat... Betiko argia. Betiko argia. Gau bai ez dela egon betiko argirik, me cago en la puta. Eta, bueno, lotuta bidaiako bigarren diskoarekin, pues, ekarri guan izan da, negu gorriaken gure jarrera viniloa, bai, etxean neukanetako bazen, eta proposa iruditu zaite ekartzea gaurko programara. Aimar, ezagutze duzu diska?
Bai, ezagutu bai, baina ez dute kontsumitu askorik. Abestiren bat, irakurtzen duzuna hor irakurgarriak. atzetik? Abestiren bat, ikusi dezakezuna atzetik? Bai, Azkena. Azkena. Azkenak? Bai. Gora herria bestia. Gora herria. Gora ria. Gora herria. Nik. Zipaion matxina da. Zipaion matxina da baita, bai. Eta... Zein gehiago? No. Beste gehiorik ez? No, nik ez dut ezagutzen. Hau da, esan osenki records. Bueno, esan osenki records, igo zuela, edo argitaratu zituela, Danbaren diskak. Poka broma. Poka broma. Eta hori, pues horiek izan dira gaurko ekarrituan diskak, bai? Bata nire aitarena eta bestea nire aitarentzako. Eta honekin, pues... Bai, honekin igual gure saio ilun hau, bueno, egun ilun hau, baina argistatu dugu, ja, Bai. Honi... Eta amurrio? Bueno, amurrio oraindik ez. Espero hau ateratzen asteazkenean ja argia egotea, baina, bueno, hau izan... Maitzeko igual, izango dugu Aimar Amondo, gure... Estrenatuko dut Pakita Penaken ostean... Firmatzen edo hori da. autografo dauta hor. Eta, bueno, eta ere eskertzea... Bai, oski. Zuei, placer bat izan da, ona etortzea. Zure, mi esker Aimar. Prestatuta. Joserrek baino beto prestatu duzu zure sekzioa. Alegindu naiz ere bai gutxienez. Bai, oso ondo. Mi esker eta agur.